Ohitua dugun bezala aurten ere Euskal Herria Bilduko ordezkariak herri urratzera hurbildu gara, aldarrikapen eta festa egun honetara. Hasteko, zoriondu nahi ditugu Seaskako kideak, zoriondu nahi dugu Seaska urteetan egiten ari den lan eredugarri bezain txalogarriagatik. Oztopo eta arazo guztien gainetik, euskararen alde, Euskal Herriaren etorkizunaren alde, gure gazteak kalitatezko hezkuntza hezitzeko, aniztasunean eta gizarte inklusibo bat eraikitzeko. Guzti horrek erakusten digu Seaska ikastolen mugimendua, iparraldeko ikastolen mugimendua, funtsezko bitartekoa dela, funtsezko herramienta dela, euskararen bizi iraupenerako, Euskal Herriaren etorkizunerako, eta hori Frantziako estatuak oso ongi daki, hortik etengabeko erasoak. Horregaitik gaurkoan Euskal Herria Bilduk eskakizun zehatza egin nahi du, gure babesa eskaintzeaz gain eta gure elkartasuna eskaintzeaz gain, hegoaldeko erakundei eskakizun zehatza egin nahi diegu. Elkarlana abian jar dezatela eta elkarlana abian jartzeaz gain aktibatu dezatela lagungarriak izan daitezkeen bitarteko guztiak, bitarteko ekonomikoak ere bai. Eta eskakizun hori bereziki Jaurlaritzari zuzendu nahi diogu. Elkarlana abiatzeko eta bitartekoak aktiba ditzala berandu baino lehen.